Kaixo, zientzia eta egia estuki lotuta ageri zaizkigu, gehienetan gauza bera izango balira bezala, baina termino absolutuetan mugitzeak baditu bere arriskuak. Eta hori erakutsiko dizegu gaurko saioan. Adibidez, zer da egia zientzia jardueraren ikuspuntutik? Iruzur zientifikoak existitzen dira, zerk eramaten gaitu aski frogatuta dagoen zerbait ukatzera, adibidez, lurra esferikoa dela. Negazionismotik ebidentziarako bidaia batera gonbidatzen zaituztegu. Has gaitezen! Zergatik eguna eta gaua, nondik dator haizea, nola egiten dute egan txoriek. Gizakiak mendeak daramatza inguratzen duen munduari buruzko galderak egiten. Filosofiak eta erlijioek erabateko edo besteko erantzunak eman izan dituzte. Guztiek gauza bera bilatuz. Egia deitzen den hori. Zientzia ere gizakiak errealitatea deskubritzeko zuen barne beharrak bultzatuta sortu zen. Metodo zientifikoa ezagutza sortzeko sistema bat da. Eta zenbait urrats ditu egia zer den eta zer ez den erabakitzeko. Galdera edo arazo batekin hasten da dena, eta erantzuna edo irtenbidea bilatzeko bideari ekiten zaio. Gero, behaketaren fasea dator, gaiaren gaineko ahalik eta informazio gehien jaso, dokumentazioa bildu eta aztertzea. Hipotesia da hurrengo urratsa, ulertu nahi dena azaltzeko planteamendua. Nahitaezkoa da fenomeno neurgarria izatea. Ondoren, hipotesia ebaluatzeko eta ebidentzia lortzeko esperimentuak egiten dira. Esperimentuen emaitzak behin eta berriz bat badatoz eta erreproduzitu badaitezke, hipotesia zientifikoki frogatutzat jotzen da. Gizarteari emaitzen berri ematea geratzen da. Ikerketen emaitzak aldizkari zientifikoetan argitaratu ohi dira. Baina argitaratu ahal izateko parekoen berrikuspenaren iragazkitik pasatu behar da. Horretarako artikulu bakoitza jakintza arlo bereko adituek aztertzen dute argitaratu aurretik, ikerketaren kalitatea, zorroztasuna eta sinesgarritasuna bermatzeko. Lanak ekarpen berririk egiten duen, erabilitako metodoak egokiak izan diren, emaitzak ondo interpretatuta dauden, eta ondorioak ebidentziaz mantentzen direna aztertzen dute ikuskatzaileek. Batzuetan, iruzkinak eta iradokizunak egin ditzakete, zuzenketak eskatu edo artikulua ez argitaratzeko gomendatu. Jakina, lana berrikusi eta berriro bidaltzeko aukera dago, argitaratzeko irizpideak betetakoan. Zerbait egia dela zientifikoki frogatzea konplikatua da, baina sistema honek balio du ziurtatzeko ikerketa fidagarria dela komunitate zientifiko osoari horren berri eman aurretik. Ane Arbilaga fisioterapeuta da eta biomedikuntzan doktorea, bihotzeko eta arnasbideetako gaixotasunetan espezializatua. Deustuko Unibertsitatean eskolak ematen ditu, eta azken urteetan metodo zientifikoa ikasgaia ere eman du. Bere ustez beharrezkoa da lehen mailatik egitea. Zientzialeri bezala, ikuspegi klinikotik eta osasun arlotik profesio guztiak garatzeko eta aldi berean ebidentziarik hoberena gizarteratzeko, metodo zientifikoa ulertzea, ikerketa ulertzea eta onura horiek gizartera transferitzeko behar hortan, nik uste osasungintzako pertsonal guztiok badaukagula zer esan handia, eta horregatik unibertsitatean lehenengo mailatik jorratzen dugun zerbait da. Ikerketetan eta oro har jakintza zientifikoan, datu kopuru oso handiak maneiatu behar izaten dira. Eta azken urteetan, iraultza txiki bat ekarri dute zentzu horretan adimen artifizialeko tresnek.
teknologia guzti hauek bai direla benetan metodo zientifikoa katalizatu edo hobetu dezaketen erraminta batzuk, eta hor azken finean laguntzen digute datu masiboak orain arte aztertu ezin daitezkeen datu horiek aztertzera eta ondorio berriak eskuratzera, ez? Eta hor, bai, badira baliabide oso potente bat, baina agian metodora egokitzeko garaian, badaude hor oraindik ere, hutsune batzuk, teknologia hau dominatu arte, hor hutsune horietan oraindik bidaiatzeko beharra sortuko digutenak. Badira erraminta oso baliagarriak, baina badituzte ere bere arriskuak zientziaren dogma hontan enkajatzerako orduan. Paradigma aldaketa baten aurrean gauden esateko goizegi da, baina galdera hor dago. Adimen artifizialak zientziaren sorkuntzan parte har dezake? Oraingoz arrisku nabarmen bat ikusten du Ane Arbilagak, eta tresna berriek ondorioetara iristeko duten moduari buruzko informazioa falta dela. Zientzia nahi duguna da zergaitia eta nola galderari erantzun, eta agian adimen artifizialak bakarrik oraingoz zer galderari entzuten dio, eta oso deskriptiboak dira. Hor baditugu oraindik gauza asko aztertzeko. Ez dakigu adimen artifizialak egiten dituen analisietan ze genero ikuspegitik egiten diren, zeintzu diren etnia eta arraza desberdinetako zantzu kulturalak zer eragin daukaten, eta hor ez dakigu hitz hola potoloetan adimen artifiziala matxista den, ez den, arrazista den, ez den, eta dezkan ondorio horiek zientzian zenbaterainoko interpretazio maila daukaten. Metodo zientifikoa beti izan da gai historiako une bakoitzean inguruan izan duen errealitatera egokitzeko. Naturaltasunez bereganatu ditu zientziaren aurrerapenak eta aurkikuntzak. Eta agertu diren teknologia berri guztietara egokitu da. Etorkizunean ere ezagutza ezartzeko metodo baliagarria izango dela pentsa daiteke. Idoia Mojika Mendiola, donostiarra, kimika organikoan doktoratu zen Euskal Herriko Unibertsitatean. Urte batzuetatik ona ordea, bere lana zientzia dibulgatzea da. CFM Materialen Fisika Zentroko komunikazio eta divulgazio arduraduna da, baita bertako genero koordinatzailea ere. Bere lanbidea itzulpen lan gisa irudikatzen du Mojikak, zientziaren eta herritarren arteko zubi lan gisa. Gaur, zientzia letra larriz izango dugu hizketagai berarekin. Kaixo Idoia? Kaixo Iñaki. Hemen zientzia egiten da, ezta? Laborategi honetan, ezta? Hemen zientzia asko egiten da. Bueno, gaur zientziaz eta gauza gehiago hitz egingo dugu, ezta? Zientzian pentsatzen dugunean askotan egia bilatzeko tresna gisa ikusten dugu, baina zientzian ere bada gezurra, ezta? Bada gezurra eta gainean ikuste zinbestekoa dela aitortzea zientziaren egin beharra ez dela egia bilatzea. Hitz potolo hori. Neri horik harrek atentzioa ditu dit askotan, ze zientziara jotzen dugu bilatzeko erantzun zehatz bat eta mugitu ezin daitekena. Eta zientziaren egitasmoa guztiz kontrakoa da, beti zalantzan jartzea. Ni beti esaten dut, erantzunak baino galdera gehiago dauzkagula. Eta galdera bota bezain pronto ezin dugula espero zientzia etortzea eta esatea, hau horrela da baizik eta zientziak egingo duena da, oraingoz, hau horrela ulertzen dugu. Gustatu zait oraingoz hori, ez oraingoz egia da edo. Hori da, oraingoz horrela ulertzen dugu. Idoia hala ere behar bada bereizi beharko genituzke egiaren beste muturrean dauden gezurra, iruzurra, akatsa ere bai, ezta bereizketa egingo dugu. Bai, berezi dezagun, ze azkenean esaten ari gara, zientzialariak gizakiak dira, berez akatsak egin ditzakete eta egiten dituzte. Aldia da, noizan akatsa eta noizan benetazko propio egindako iruzurra, ezta? Orduan, aitortu behar dugu hori ere gertatzen dela, ez da ohikoena ere, hori ez dezagun orain pentsatu ohikoena dela gezurtero batzuen artean ibiltzea, baina bai batzuetan normalizatuta daude praktika batzuk nire ustez ez direnak guztiz zuzenak. Gezurra danean, esaten dugunean, norbaitek hemen datuak asmatu egin ditu hori zalizateke. Ziria sartu digu. Bai, eta asmatu da, hartu eta esan, hau horrela da, esperimentua egin gabe. Baina hain konbentzituta zaude zure teoriarekin, esaten dezula egingo banu horrela izango litzateke. Eta ez dago ez da egin da hori gertatu izan da. Bigarrena da,
faltsutzea, pixka bat esatea, bueno, egin nuen, ez zan guzti izatera, nik nahi nuen bezala, orduan, mugituko dut puntutxoa grafika honena, eta horrela lortzen den nire lerro zuzena nik nahi nuenean. Trampa txikiak. Trampa izango txikiak. lirateke. Eta hirugarrena da nola ez gertatu izan da ere kopiatzea. Azkenean esaten ari geran hori gizakiak dirala, ez? Gizakiak jarrela, Bai, ez da. gizakiak dirala, eta kopiatu izan da ere. Orduan, hori aitortu behar da, baina ez dezagun begibistatik galdu ere, akatsak egin daitezkela, diferentzia dago zer egiten dezun gero. Akats hori egin eta gero nola konpontzen dezun edo nola saiesten dezun bazuk egindakoa. Askotan erabiltzen den esaldi bat da zientifikoki frogatuta dago. Zer esan nahi du horrek? Egia esateko lan bat argitaratzen danean edo zerbait esaten dezunean, konturatu hartzeate komunitate guztia dagoela zuri begira. Gaina ez dago zientzialaririk lan egiten duena gai batean inguruan ez daukanik beste horren bestean ari diranak. Orduan, bakarrik horregatik sistema berak babesten du zuk esaten dezuna begiratu egingo dela. Eta metodo zientifikoan oinarrituta egon behar dela. Hori ezinbestekoa da. Metodo zientifikoa azkenean da daukagun tresna bermatzeko esaten dezuna frogatu dezula eta bat datorrela. Zientzia guztiz objektiboa da? Ez. Esaten da zientzia jarduera erabat neutrala dela. Datuak soilik hartzen direla kontuan, eta zientzialariak gertaerak behatu eta erregistratzera mugatzen direla. Alegia, ez erkeztiela eragiten. Errealitatea ordea, hori baino konplexuagoa da. Ikertzen duten pertsonek balioak eta mugak dituzte, eta testu inguru jakinetan bizi dira. Horrek guztiak eragina dauka ikerketa lana egiteko moduan, eta emaitzak interpretatu eta komunikatzeko moduan. Gizarte interesek eragin diezaiekete, haien sinesmen edo esperientzia pertsonalek ere bai, eta baita faktore politiko edo ekonomikoek ere, adibidez, finantziazioa jasotzen duten ikerketa lerroak aukeratzen dira. Beste edozein giza jarduera bezala, zientzia subjektiboa da, eta ikerketa egiten duen gizartearen ajeak islatzen ditu. Zerk bultzatzen du zientzialari bat gezurra esatera edo datuak manipulatzera? Berriz ere joko dugu onartzeak gizakiak dirala. Eta orduan, alde batetik, onertu behar dugu sistema berak presio handiak dauzkala. Zientzialari batek izan ditzake kanpo presioak, adibidez. Industria batetako egiten badezulan, baldin badaukazu deadline bat, baldin badaukazu zerbait atera beharra, bagian ikustezu zure buruan nolabait bortxatuta zerbait, oraindik ziurretzea dena, ziurtatzeko. Presio handia. Eta gero beste aldetik arrazoi pertsonalak. Ze badago ere perfil bat, zientzialarien artean nolabait egoak ere handitu egiten dira, eta nolabait presio hori, agian lotuta dago kanpoko presioarekin, baina baita norbera daukan presioarekin, bere lanpostua mantentzeko adibidez. Entzun dezue publish or perish, inglesez erabiltzen dena da, esateko, edo publikatzen dezu, edo bertan bera geldituko zera, eta hori hein handi batean egia da. Eta presio hori norban pertsonaren nakoa oso handia izaten da batzutan, orduan, hortik anjun daiteke. Publikatzeko beharra aipatu duzu, ezta? Zientziak behar bada, egin beharko genuke hausnarketa bat, ezta? Zientziak berak ere ez dituela gauzak erraz jartzen. Nire ustez, bai, eta gaina esango izu gehiago, oso lotuta dago adibidez zergaitikan bokazioak geroz eta zailagoak egiten zaigun erakartzea jendea zientziaren mundura, ze bai somatzen da, oso lehiakorra dela, behartzerala prest, gauza asko alde batera utzi eta aurrera egiteko. Eta gero arrakasta, bide horretan daukazun arrakasta, ez dago beti ezin dizu inorrek aintzat eman, ez? Zuk lan egin eta lortuko dezula egonkortasun bat, baldintza batzuk. Nik uste oso lotuta dagoela ere, zergaitikan emakumeak ez dira hainbeste hurbiltzen zientziara. Azkenean, sistema guzti honek transmititzen duena hain handi batean hori da, lehiakortasun hori,
ezakit, presio horiek, Eskakizun izugarria. izugarriak, bai, eta hor sistema berak egin beharko luke hausnarketa. Gauzak lasaiago hartu behar bada, ez da. Nik esaten dut, balio zaizuen, slow science. Slow science, Bai. zego leite, slow food bagenoen. Bai, agian norbaitek entzuten digu orain eta esaten den nola egingo dut slow science, ni nabil leporaino eta hori, inertzia hori hartu du sistema guztiak, baina batzutan sistema berak hartuko balu denbora eta esan, bueno, gelditu ezagun makina hau, eta guazen danak egitea gauzak. Alden heinean, poliki bada ere, ondo. Zentzu guztietan, presio hori gabe, kompetentzia hori gabe, elkarlanean, hortikan jo beharko lukela esango nuken, hau da nire ikuspuntua. Ze proposamen politiaian horbaitek jasotzen duen, tira, plano teorikoan edo filosofikoan ari gara izketan, baina izenak eta bizenak eskatuko dizkizut, ezta? Zein da zure ustez, azken urteetan zientziaren munduan izan den iruzurrik edo ziririk handiena? Bat eskatuko dizut. Handiena ez dakit, baina behintzat ekarri zituenak ondorio latzak, oraindik airean dabilen bulo bada. Gogoratzen dut zute Andrew Wakefield, mediku bat zan, Inglaterrako ikerlaria ere bai. Badakit nondik noan. Publikatu zuet, gaina The Lancet bezalako aldizkari batean, oso ospetsua medikuntzan, lan bat esanez, zuzenean lotura zegoela autismoa eta txerto batekin. MMR ditzen da txerto hori eta da triple abirika esaten duguna. Orduan, kriston oihartzuna izan zion horrek eta kriston momentuan inpaktua gaina aintzat eman zan bere lana, eta berak esaten zuen hori, autismoa eta txertoen artean, kontestutik atera eta ja, autismoa eta txertoen artean, gaina ez bakarrik txerto baten... Denak, sartu zitu ezaku berea. Publikoak nolabait jasotzen duena da, ostras, hau gertatu daiteke, eta gero ikusi izan ez zegoela inungo evidentziarik, lan hori guztiz tranpatuta zegoela, bere interes pertsonalak zeudela atzetik, bera ere saiatzen ari zalako beste txerto bat ateratzen, pentsa ze historia, beldurrezkoa ematen du pelikula bateko, baina hori gertatu da. Zorionez, hola esaten dut, zientzia berak izan zituen tresnak hori gezurra zala evidentzian uzteko, 2010ean hori bai, 12 urte gerorago artikuluak The Lancetek kendu zuen eta lizentzia kendu zioten berari ere mediku bezala lan egiteko. Baina ordurako ja mina edo zarata eginda zegoen. Hor dago, imaginarioan esango dugu. Esan zuten baietz, gero esan zuten ezetz, eta jartzen da plano berdinean. Izango balitz bezala zerbait, zure iritzia eduki dezakezuna, ezta? Eta guztiz kontrakoa da, ez? Hau, beste gauzarik ez, baina frogatuta dago gezurra da. Ez da iritzi kontua, evidentzia kontua. Hori da, evidentzia kontua da. Horrelako iruzurrek esan dugu kalte izugarria egiten dutela, baina behar bada kalterik handiena da gizarteak zientziarekiko izan beharko luken konfidantza hori hankaz gora jartzen dutela, ez da? Arazoa hori izan daiteke, eta zeintzu pertsona batzuentzat nahikoa da horrelako kasu bat egotea, zalantzan jartzeko sistema guztia, zalantzan jartzeko dena. Eta mina handia egin dezake nola ez, jakin behar dugu, eta badakigu batzutan iruzur egingo dutela. Baina hori kokatu leku batean, jarri dagokion espazioa, baina ez horregatik nolabait itxusitu beste guztia. Eta zentzu horretan, izan daiteke segun eta zein ekartzen duen albiste hori nola interpretatzen duen, esaten duguna, zarata asko atera daiteke horren gainean, eta beldur asko sartu. Zeruan hegazkinek uzten dituzten arrastu zuriek badute azalpena. Ur lurrunez betetako gasak botatzen dituzte hegazkinek
eta aire hotzarekin kontaktuan kondentsatu egiten dira. Jende asko ordea azalpen zientifikoa ez eta sinesten du ezkutuko helburu batekin zabaltzen dituzten substantzia kimiko kaltegarriak direla. Ez du zerikusirik adimenarekin, ez da informazioa ulertzeko dugun gaitasunarekin ere, baina bada arrazoi bat, arrazoi oso gizatiarra, denok berdin ez erantzuteko errealitate edo ebidentzia zientifiko beraren aurrean. Pertsona inguratzen duten hainbat faktoreren konbinazio konplexu bat dago atzean. Askotan ez sinestea edo ez sinetsi nahi izatea informazioarekin baino gehiago lotzen da gian mesfidantzarekin edota norberak dituen balio ez epistemikoekin, hau da, balioak ez direnak zuzenean ezagutzarekin lotzen, izan daitezke faktore sozialak, ekonomikoak edo politikoak, eta azken finean egia zientifikoa deserosoa izan daiteke, gure ziurtasunak kolokan jarri ditzakelako edo berpentsatzen gaituelako gure bizimodua edo gure ustea. Laida Arbizu Agirre Euskal Herriko Unibertsitateko Filosofia Saileko ikertzailea eta irakaslea da. Negazionismoaren nondik norakoak ikertu ditu bere tesian. Negazionismoa probatu eta egiaztatu daitezken errealitate edo gertaeren ukazio gisa ulertzen du. Zientziaren negazionismoa hitz egiten dugunean batez ere aipatzen da adostasun zientifikoaren aurka egiten dela edo hori ukatzen dela. Eta ezaugarritzerakoan askotan 5 faktore nagusi aipatzen dira, baina batez ere 2 elementu. Batetik ukatzen den hori edo ukatzen den objektua, eta bestetik ukazio horren arrazoia askotan izaten dela egia deseroso bati aurre egiteko nahia. Ukazioa defentsa mekanismo gisa ulertzen du Arbizuk. Ziurgabetasunaren edo informazio deserosoaren aurrean, maila pertsonalean erabili ohi den mekanismoa. Bide horretan, emozioek, norberaren usteek edo sinismenek eta errealitatea irudikatzeko duen ikuspegiak pisu handiagoa hartzen dute. Uste dut, komeni dela lehenengo bereiztea jarrera eszeptikoa eta jarrera negazionista. Negazionista denak eszeptizismoaren hizkuntza erabiltzen du, baina ez nolabait modu interesatuan edo modu hautakorrean egiten du. Jarrera negazionistak ez zalantzan jartzen du edo erasotzen du azken finean zientzia baliotsu egiten duena dela bere izaera irekia eta berrikusteko eta bere burua zuzentzeko duen gaitasun edo disposizio hori. Sare sozialek ezagutza zabaltzeko modua eraldatu dute. Algoritmoak gustuko duguna edo norberaren iritziekin bat datorrena erakusteko oso eraginkorrak dira, eta horrek jarrera kritiko bat izateko edo hausnartzeko dugun gaitasunari eragiten dio. Eta ez hori bakarrik, sare sozialak ere badira oso espazio agresiboa edo jazarpena oso presente dago sare sozialetan eta negazionismoak leku oso emankorra topatzen du ez, jazarpen horretan edo desinformazioan. Brandoliniren legeak honela dio. Funtsean, errazagoa eta azkarragoa da desinformazioa eta gezurrak zabaltzea, horiek zuzentzea baino. Eduki faltsua sentsazionalistagoa eta biralagoa izan ohi baita. Egia eraikitzeak aldiz, ahalegina, datuak eta argudio logikoak eskatzen ditu okerreko usteak eraisteko. Horri guztiari aurre egiteko eta lan konplexua izan daitekeela ukatu gabe, Arbizuk dio jarrera negazionistei aurka egin behar zaiela. Hori bai, gaineratu du jarrera horiek dituztenen erresistentziak ulertzen saiatzea eta elkarrenganako errespetua funtsezkoak direla elkar ulertzeko, batipat gizarteak gero eta polarizatuagoa egonik. Uste dut maila sozialago batean ere aurre egin behar diogula negazionismoari, ez, esaterako konfiantza berreskuratuz bai zientzian eta bai zientzia sostengatzen duten instituzio ezberdinetan,
eta horretarako pentsamendu kritikoa eta azken finean babestu behar dugu guztioi amankomuna zaigun espazio publiko hori, ez bai desinformaziotik eta bai jazarpenetik ihes egiteko. Idoia, ikasten du komunitate zientifikoak egindako akats, iruzur, gezurretatik kontuan hartzen dira gaizki egindakoak aurrera begira gauzak ondo egiteko? Ba, ez esango dizut, batzuk bai eta beste batzuk agian ez, baina ados egongo gera ikasi beharko lukela. Zergaitik ez jarri mahai gainean esatean, gardentasunez egin beharko dugu lana, partekatu beharko ditugu emaitzak, pixkat autokritikoa izan ere ez, zergatik ez batzutan, agian gauza bat nolabait ulertu duzu eta gero beste norbaitek kontrakoa esango dizula eta horrek ez dauka, horrek aurrera bidea ziurtatzen duela besterik ez. Hala ere, badira mekanismo batzuk edo bide batzuk iruzur hori saihesteko. Izan ere nik esango nuke gutxienezkoak izaten direla gezur bat aurrera enamatea lortzen dutenak. Agian badakizue, baina esaten diogu zientzian peer review, horrek esan nahi du zure pareko norbaitek, hau da, zure lanean aditua dana, erregisatuko duela zuk publikatu nahi dezuna. Eta hori ezinbestekoa da. Ze azken finean, zientziak ja jodu oso prezisoki gauza oso zehatzak egitera, da garo, hori nola esango diozuzuk kontra hori esaten duen norbaiti, ez? Kontra esan dakiok ez, berak zerbait esaten duenean, begira dauzka bere ingurukoak eta gaina hori peer diranak, osea, antzeko lanek hori da, adituak diranak gai horretan, parekoak. Gero nola ez, open access, horrek esan nahi du, eskuragarriak dirala. Edonork, oraindu gabe, irakurri ahal izango dituenak. Zer esan nahi du horrek? Berriz ere, oraindikan gehiago zabaltzen dezu zirkula eta jende gehiago egongo da hori irakurtzen orduan. Zuk esandako gezurra, hor beste oztopo bat topatuko du, ez? Denen biztara. Denen biztara egongo da, eta gaina da open access eta geroz eta gehiago ere eskatzen dizkigute lortutako datuak banatu behar dituzula. Eta irekiak izan berri lau da. Norbaitek nahi badu errepikatu zure ikerketa, egin ahal izango duela. Eta ez badu lortzen, zuzenean jo dezaket esan, ni oso saiatu naiz egiten eta ez dago errepikatzerik. Beraz, oso ziur egun behar zera zerbait publikatzu behazunean, ze begi asko ikiko dituzu zure begira. Eta baina argitaratuta egiten zaio jarraipena? Bi arrazoiengatik, lehenengoa argitaratuta dagoelako eta jarraipen bat edukiko duelako, interesgarria dalako bakarrekan irakurtzeko ere. Baina bigarrena da, askotan, zuk egindakoa da pasito bat beste norbaitek jarraitu nahi duen bidean. Zuk egindako lana behar du, adibidez, sintetizatu badezu zerbait, eta horrekin aurrera egingo dugu pauso beste molekula bat lortzeko, erabilgarria da. Ez da bakarrikan publikatzen diranean datuak ez dira hor gelditzen. Gelditzen dira erabilgarri eta askotan gaina beharrezkoak dira. Zesatezu, lortu dut pausutxu hau ematea, orduan hurrengoa horren zain negoen eta horren ja beste aurrera pausu. Bete esaten dugu askotan mugitzen gerala jakinduriaren mugetan, ez? Eta saiatzen gerala pixka bat zabaltzen eta horren gainean jendea atorratzetik orduan, argitatu eta gero ez da hor bukatzen lana, inondik inora. Ze polita, ideia. Eskerrik asko Idoia, benetan interesgarria gaurko gaia. Eskerrik asko. Ez degula gezurrik esan gaina, Besta bat ere. Zientzian gezurrak ere izan badirela ikasi dugu gaur eta betirako egia absoluturik ez dela. Baina argi dagoena da, evidentzia zientifikoak oso erabilgarriak direla, kaso egiten bazaie, gutxienez. Zientziaren pertzepzioaren inguruan Fezitek egindako azken inkestan dator datu hau. 10 lagunetik 8 uste du agintariek zientzialarien aholkua izan beharko luketela erabakiak hartzean. Eta politika publikoak zientzialari independienteekin batera sortu beharko liratekeela. Ez dugu gezurrik esango, esaten badugu, politika eta zientziaren arteko elkarlanaren araberakoa izango dela, etorkizuna. Datorren astera arte, agur!